Begira, elikadura izan behar da, asteko eta nutrientei dagokienez, dietak eraman behar dituen nutrientei dagokienez, osoa, behar ditugun proteina, karbohidratoak, lipidoak, vitaminak, minerala, ura, zuntza, eduki beharko luke, eta gainera nahikoa. Adin zehatz baterako, genero edo sexu zehatz baterako, egoera fisiologiko edo fisiopatologiko gaixotasun baterako adibidez, nahikoa edo kopuru egokian. Hau da, nutrienteak, osoa nutrientetan eta nahikoa kopuruan. Eta hori nola eramaten da praktikotasunera, hau da, elikagaietara, izan beharko litzateke orekatua, hau da, elikagai batzuk gehiago hartu behar ditugu beste batzuk gutxiago, gehiago hartu behar direnak danak dira edo garrantzitsuenak dira landare jatorriko elikagaiak, frutak, barazkiak, zereal osoak, gero horiek egunero hartu behar dira, gero daukagu esnekiak, dauzkagu elikagai proteikoak, lekaleak bezala, orduan, orekatu izan beharko litzateke eta baita atsegina. Garrantzitsua da, gustuz jatea. Orduan, osoa, nahikoa, orekatua eta atsegina. Eta aurrerago baldin bagoaz, segurua, sustantzia arriskutsurik gabe, eta beste dimentsio batzuk ikusita baita bidezkoa. Giza eskubidei begiratuta, ekosistemari begiratuta, ekologia eta ekonomia eta kulturari begiratuta bidezkoa. Mirariazko dieta horietxek, askotan entzuten ditugunak, batez ere uda horretik edo gabonen ostean, ez dira gehienetan eraginkorrak. Eta eraginkorrak direnean, azkarregi jaisten dute pisua, eta era arriskutsu batean osasunarentzat. Osasun profesional guztiak, baita administrazioak, ministeritzak berak esaten du arriskutsuak izan daitezkela eta ez direla jarraitu behar. Eta jakin beharko genuke ze izaera daukaten edo nola identifikatu. Hasteko, errez egiten direla esaten digute, askotan produktuekin batera datoz, edo mediku edo persona ospetsuren baten izena daramate, eta gehienetan ez dituzte osasun profesionalak emuten. Orduan, saiatu behar gara halako dietak identifikatzen eta jakiten, benetako osasun profesional baten gana jun behar garela, halako aldaketa bat behar dugunean, pisua jaitsi, eta hortarako dietista nutrizionista izango litzateke osasun profesional egokiena. Lehena izango zen ez jabetzea, lehen edo azkar, zein eragin daukan elikadura gure osasunean. Eta aldatzen hastea elikadura, 40 urterekin medikuak kolesterol altua daukagula esaten duen paper bat ematen digunen. Hau da, hasieratik hasi behar gara, elikadura osasuntsu bat egiten. Eta bigarrena izango litzateke elikagai prozesatu gehiegi kontsumitzea, eta ez kontsumitzea barazkiak, frutak, zereal osokoak, hau da, prozesatu gabeko elikagaiak. Ez da galdera bat ere erreza, sinismen asko daudelako eta urtero berriak ateratzen direlako, baina orokortasunarekin hitz egiteko nik uste dut gehien argitu dena da, jendeari ulertarazten elikagaiak, sustantziak, nutrienteak, isolatuta berez ez direla ez txarrak, ez onak. Hau da, dietaren bitartez osasuna etortzen dela, elikagaiak, sustantziak, nutrienteak, oreka baten hartuta, aipatu dugun bezala, osotasun eta nahikotasun baten hartuta, eta epe luze batera, ez isolatuta eta bakarrik, adibide bat, oraintxe modan dago glutena txarra dela adibidez, eta hori bakarrik gertatzen da kasu baten, eta da pertsonaren sentikortasun baten arabera. Hau da, zeliako batentzat, ez da egokia glutena, sentikortasun berezi bat daukalako. Beste hontzat, egokia da. Azukreak adibidez, esaten da, txarrak direla. Askotan pozoitzat agertzen dira izendatuta komunikabideetan, prentxan eta bar. Eta arazoa da, gehiegi hartzen ditugula azukreak. Beraz, azukraren errua ez da irensketa patroiaren arazo bat. Orduan, sustantziak isolatuta ez daukate inolako borondate edo gauza honik ez txarrik. Dira, pertsonak dauzkan ezaugarri batzuk, agian ezin dituela hartu elikagai edo nutriente edo sustantzia batzuk, eta batzutan irensketa patroi batzuk. Gehiegi hartzen dugula eta hori da arazoa.